Kaixo Irati, zer moduz? Kaixo, gaur lasai xamar. Esan egia, ez da inondok soinu plataformetan eta pantailan jarri gaituenez, orain ere zuke pentsatzen duzu gehiago sare sozialetan zer jarri eta zer ez? Bai, egia esan, oaintxe bertan asko ze gehiagoak eskatzen dit, zer igotzen duten, zer ez, zer esan, zer ez. Bueno, nik uste dut deno daukagula pixka bat. Nik adibidez, noski nik ere begiratzen ditut, ez dakit zerbaitek dauzkan ikustaldiak edo zerbaitek zenbait like dituen. Bai, nik baita horri biltzen naiz, YouTubeen begiratzen, ikusi dien ikustaldi horiek edo ez, baina bai. Beraz, susmoa dut guri ere ondo etorriko zaigula gaurko gaia lantzea. Postureoa, sareetan ematen dugun irudia, non eta sarean bertan. Az gaitezen. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. Susmoa dut, kontzeptua bera pixka bat zaharkituta gelditu zaigula, ez? Postureo hitza edo itxurakeria, gaur egun denok daukagu, edo ia denok daukagu sarean gure nortasunaren zati bat eraikita, edo ia denok onartzen dugu gure bizitzaren zati bat sarean daukagula. Bai, hala da. Nik uste dut, gaur egun, zuk esan bezala, denok ezagutzen dugula postureo kontzeptuaren atzean zer dagoen, ez? Azkenean da, errealki edo guztiz erreala ezen zerbaiten itxura ematea, ez? Gehienetan gaina oso erlazionatuta dago zoriontasun irudi batekin. Normalian postureoa ez dugu lotzen, geizki gaudenean edo zerbait ez denean oso polita edo oso ederra erakustearekin, ez? Beti da zoriontasun batekin erlazionatzen den kontzeptu bat. Orduan, nolabait errealitate paralelo bat sortzen dugu sarean? Bai, halako zerbait, ez? Ez dakit zuri gertatu zaizun, baina askotan joaten gea kontzertu bat ikustera, eta hor daude pantailatxo guztiak, ez? Gehiago arduratzen gaitu ematen dugun irudi horrek, eta ez, esperientzia hortaz gozatzea, ez? Edo zein jatetxera jun, eta platerak ongi kolkatu, argazki bat ateratzeko, bideotxo bat ateratzeko, eta hortaz gaude gehiago arduratuta, eta ez hain beste, janari hortaz gozatzeaz, ez? Eta nolabait, posture horrek eramaten gaitu errealitatetik kanpo egotera. Nik ezakit paralelo edo ez, baina alde bat bada, ez dena oso erreala, ez? Eta zergatik bilatzen dugu hori? Esan nahi du, zergatik nahi dugu irudi hori ematea edo zergatik nahi ditugu like horiek? Nik uste beste saioetan esan izan dugun bezala, pertsona guzien oinarrizko beharretako bat da, maitatuak sentitzea, ikusiak izatea, garrantzitsu sentitzea, eta hau normalean edo gure haurtzaroan jasotzen dugu familiaren aldetik, lagunen aldetik edo ikaskideen aldetik, baina gero ibizten da momentu bat, mugikorra duguna, sare sozialak erekitzen ditugu, eta hau xebea bilatzen dugu sare sozialen bidez. Eta ongi dago, ez dago ezer txarra, denok nahi dugu ikusiak izan, maitatuak izan, baina iruditzen zait horra asuntua dela noraino nahi dugun maitatuak izan edo noren aldetik, ez? Badakat sentsazio bat, postureo hau egiten dugunean, bilatu nahi dugula nolabait, maitatuak izan edo zeinen aldetik. Berdin du, ezaguna den edo ez, hurbilekoa den edo ez, nire ikaskidea den edo Madrilen biziote denez. Eta komentarioekin, likeekin eta esaten denarekin berdin. Garrantzia asko ematen diogu edo zeinek esaten duen horri. Eta nik uste dut hor, garrantzitsua dela filtratzen ikastea, zer den niretzat importanteena, ez? Niri zer inporta zait? Maite dudan horrek ni maitatzea edo zeinek maitatzea. Garrantzi gehiago emango diot nire familiko norbaitek ematen didan iritziari, edo ez ezagun batek ematen didan iritziari, ez? Eta hor, atentzio pixka bat uste dut jarri beharko genukela, ez? Filtratze horrei. Eta guzti hau, oso lotuta dago gure autoestimarekin, ez? Normalian autoestima sendo bat eta positibo bat baldima daukagu, iritzi hauei edo maitasuna edo non bilatze hau, ez dugu hainbeste
aurrea eramaten, ez? Erlatibizatzen dugu pixka bat guzti hau, autoestima sendo bat baldin badaukagu. Orduan, autoestimaz hitz egin behar dugu bai ala bai gaur, baina hitz egin dezakegu validazioaz ere. Bai, noski, validazioa eta autoestima oso erlazionatuta daude, ez? Bai, lehen esan bezala, nahi dugu maitatuak izan, validatuak izan, errekonozimendu publiko bat nahi dugu jaso, baino lehen esan bezala indiskriminazio bat alde batera utzita, ez? Izatea, pixka bat diskriminatuago nork ematen gaitun maitasun hau edo validazio hau, ez? Ez galtzeko sareetan zehar, hain globalizatua den, espazio hortan, ez? Zentzu hortan, iruditzen zain nerabezaroan dauden pertsonak, eta orokorrean denok, ez genuke gure identitatea, edo gu garena, edo gure nortasuna oinarritu beharko, sare sozialetan gertatzen den horren arabera, ez? Laik gehiago baldin baditut, laik gutxiago baldin baditut, edo gehiago zitzilikatzen baldin badut, edo ez, gure nortasunak ez luke hortan oinarrituta egon behar, ez? Eta zentzu hortan, nerabe asko daude pentsatzen dutenak, ezakit, profesional perfil bat ikusi eta arrakastatsu da eta hortaz autoestimu altua edukiko du. Edo pertsona hau ze ederra den, seguro autoestima altua daukala. Edo pertsona honek ze zoriontasun erakusten duen bere perfilean, ez? Seguro autoestima altua daukala. Eta gauza batek ez du zer ikusirik bestearekin, ez? Behar bada gaude argazki bat ateratzen irrifartsu, baina behin zintzilikatuta negarrez gaude. Orduan, autoestima ez dago zuzenki erlazionatuta publikatzen den horren inguruan. Publikatzen dugun guztia da gure alderdi bat bakarrik, ez da gu garena osoki. Ze hor, autoestimuarenak badauka, ez? Aipatzen zenaren bidetik beste korapilotxo bat. Ze erakusten duguna da, realitatearen zati txikitxo bat, eta erakusten dugu eman nahi dugun irudi hori, lehen esaten zenuena, ez? Kontzertu baten alde ona, eta seguruenik ez duzu kontatuko joan zarela nekatuta azkenengo hileran zeundela, zure aurrean jarri dela 2 metroko pertsona bat eta ez duzula ikusi, eta agian etzen nola ondo entzuten. Erakutsi duzuna da, giratze kontzertu polita. Eta agian joan zara lertuta eta etzeunden pozik, baina beti erakutsuko duzu hori. Bai, eta gainera askotan pentsatzen dugu, ikusten duguna, erreala dela guztiz. Edo pertsona baten perfila ikusten dugun momentuan, iruditzen zaigu pertsona hoi ezagutzen dugula. Ez? Edo hurbilekoa dela, eta zuk esan bezala, gure alderdi txikitxo bat bakarrik erakutsi ohi dugu perfiletan, ez? Eta gero gainea ez daukala zentzurik erakustea zerbait ez garena. Ze zentzu dauka nik jartzea argazki bat begi urdinekin, nire begiak berdeak baldin badira. Edo ze zentzu dauka, filtro bat jarri eta nire hortzak guztiz perfektuak direla erakustea, nire paletak pixkat distraituta badaude. Ez du zentzurik, orduan, izan gaitezen, zertxobait errealago edo hurbildu gaitezen errealitatera pixka bat gehiago. Ze gainera, denok erakusten baldin badugu gure alde ona komatxo artean, sareetan, geure burua bestekin konparatzeko dugun joera horretan, etengabe erreala ez den zerbaitekin konparatuko dugu, eta beti sentituko dugu ez dugula nahikoa besteekin konparatu eta ez dugula mailarik ematen. Claro, eta ezakitzuri gertatzen zaizun, baina neri, eta nik uste dut gehiengoari, geratzen zaigula, konparazioetan beti ateratzen gera galtzen. Ni behintzat, konparatzen naizen guztietan, beti ateratzen naiz galtzen. Eta horrengatik iruditzen zait, garrantzitsua dela gure burua errespetatzea. Ni agertzen baldin naiz, sare sozialetan, modu batea ez dena erreala guztiz, nolabait ez diot errespetu bat ematen nire gorputzari, edo nire irudiari, edo ni naizenari, ez? Eta honek minik ikaragarria handi bat egiten digu, eta sare sozialen atzean arazo emozional asko egoten dira. Orduan, esan daiteke sare sozialak eta osasun emozionala ez direla oso aliatu honak edo gehiegi esatea da? Bueno, behar bada,
geixko, baino ez aliatu honak dira sare sozialen kudeaketa egokia baldima. Azkenean sare sozialak informazio asko ematen digute, oso globalizatuta dago dena, urrun dagoena oso hurbil sentitu dezaket, gustatzen zaizkidan perfilak jarraitu ditzaket, gustora egon gaitezke sare sozialetan, baino hauen kudeaketa ez baldin bada egokia, hor hasten dira, lehen aipatutako arazo emozional horiek. Orduan Irati, gakoetako bat izan daiteke neurria jartzea edo neurrian erabiltzen asmatzea, baina pertsona askok, ez dakit, aktoreak direlako eta lanak ematerakoan asko begiratzen delako gaur egun jarraitzaile kopuru adibidez. Edo, ez dakit, gazte askok edukia sortzetik edo dirusarrera bat eskuratzen dutelako, oso lotuta izango dituzte sare sozialak eta haien identitatea. Bai, guztiz lotuta. Eta nik uste dut, hau dena erronka bat dela, gizarte bezala, ikasteko nola kudeatu guzti hau, ez? Azkenean, sare sozialak izugarrizko erakusleio dira. Eta erakusleio dien heinean, kudeatzen ikasi behar dugu noraino. Nik lana eduki dezaket sare sozialei lotuta, edo saren sozialen arabera, nire ekonomia ere hortan sartuta dago, baina berdin kudeatzen ikasi behar da. Naizta nire lanbidea horrei lotuta egon. Ordan gutxi gehiago uste dut ulertu ditugula sare sozialekiko harreman honetan dauden arriskuak edo ditugun desabantailak, baina has gaitezen horri aurre egiteko ez dakit irtenbide bila edo gomendio bila. Bai, eta lehen esan bezala guzti honek oso erlazio estua dauka gure autoestimarekin, ez? Eta zentzu hortan, sare sozialen inguruko kudeak eta egiteko garaian, gure autoestimua sendotzea iruditzen zait, abia puntua dela edo oinarrizkoena dela. Eta zentzu hortan, autoestima lantze horretan, nik nahiko nuke argitu, autoestima edukitzea edo autoestima sendo edo positibo bat edukitzea ez dela soilik nire inguruan edo nire buruan gehien gustatzen zaizkidan gauzak maitatzea bakarrik. Hau ez autoestima ona edukitzea. Autoestima edo autozaintza, automaitasuna edukitzea da onartzea nire alderdi guztiak. Bai gustatzen zaizkidanak eta bai ez zaizkidanak gustatzen. Ze badago hor mugimendu bat, behartzen gaituena, zure burua maitatu, hitz egin zaitez ispiluaren aurrean, eta esan zaitez, zederra zauden gaur Irati, zederra zauden gauran, eta aterako gera kalera, ez, hortik. Eta hau, osongi dago, baino behar badaude, nire buruarengan alderdi batzuk, edo nire gorputzaren atal batzuk, baitzaizkidanak gustatzen, eta ez nago behartuta, alderdi hauek, edo atal hauek, maitatzera. Baino bai, onartzera, esan nahi dut. Nere begiak horrela dira, gustatzen zaizkit? Bai, baina adibidez nere sudurra, pixka bat, ez dakit, hola, puntaduna da, eta behar bada ez zaitain beste gustatzen. Baina hau da, dudan sudurra, eta onartu behar dut. Behar bada, bere garaian historia eta filosofia ikastea ongi ematen zitzaidan zerbaitzen, baina matematikak beti egondu naiz hor borrokatzen aprobatzeko edo aurre ateratzeko, eta gaur egun ere, behatzekin egiten ditut ere eiketak, eta honek lotxa pixka bat ematen dit, baina hola da, eta onartu behar dut, eta nire autoestima ere hortan dago, onartzea, gauza batzuk gustatzen zaizkidala, eta beste batzuk ez, eta ez da ezer gertatzen. Ados, hori, orduan gure buruari begiratzen digunean, baina besteen begiradak edo bestek pentsatuko duten horrek ere pixu handia izaten dugu guan. Bai, eta hau zeongi ekartzen dezula, ze autoestima noski badago parte bat gurea dena, baina gure autopertzepzioa edo gure buruari edo gure buruaren inguruan daukagun irudia oso baldintzatuta dago baitare kanpotik jasotzen dugun horretatik, ez? Nik kanpotik jasotzen baldin baduten mezua da, Irati, ze ongi zabiltzan eskolan,
horrek niri ongi sentiaraziko dit, ez? Edo, Ane, ze ongi egiten duzun lan, edo ze gustura ikusten zaizun lanean, ez? Horrek, imaginatzen dut, ongi egingo dizula. Eta horrek goxo sentiarazten gaitu. Eta horrengatik, lehen esan bezala, garrantzia jarri behar diegu, zeinek esaten didan hau kanpotik. Bai, esaten didana baldimadan ere familiko norbait, behar bada goxo jasoko dut. Baina esaten baldimadit, Madrilen bizi den ez ezagun batek, hor ere, jakin beharko dut, diskriminatzen edo filtratzen kanpotik jasotzen duten hori nondik datorren. Lehenengo etxekoran moduan, orduan apuntatzen dut, geure autoestima asmatu behar dugula modu osasuntxuan nola elikatu, baina zer egingo dugu sareekin. Itxi egin behar ditut, moldatu egin behar dut daukadan jarduera hori, modu arduraratsuan erabiltzea nahikoa da. Bueno, hor aukera ezberdinak daude eta hau norberaren araberakoa izango da, ez? Baina globalizazio hontan, sare sozialak dira zerbait erabili behar ditugunak ongi pasatzeko, gozatzeko, jarraitzeko interesgarri zaizkigun perfilak, jarraitzeko informazio esanguratsua emango dizkiguten perfilak, baina behin hau ez baldin bada horrela, edo sare sozialek geizki sentiarazten baldin badigute, hor begiratu beharko genuke zuk esaten zenun hau, ez? Itxi egingo ditut edo zer egingo dut. Eta bai, alde batetik itxi ditzakegu gure sare sozialak, baina noski horrek dakartzan ondorioak kontuan hartuta. Nik erabakitzen baldin badut sare sozialak istea, behar bada, estimulo hori nolabait alderatuko duen edo beteko duen beste zerbait beharko dut. Sare sozialak oso estimulanteak dira. Eta batean nire buruari kentzen baldin badiota hau, seguraski nire buruak behin eta berriro eskatuko dit. Hortaz, beste estimulo bat sartu beharko diot, intentxo izango dena, azkarra izango dena, eta hau zertxo bait zaila da. Orduan, nik gehiago gomendatuko nuke kendu beharrean, errebisio antzeko bat egitea, ez? Errebisatzea ze jarraitzaile ditudan. Jarraitzaile hauek ongi egiten didate, idazten dituzten komentarioak positiboak dira niretzat, ez baldin badira, utzi jarraitzeari, adibidez. Edo errebisatu baitare nik nor jarraitzen dudan. Behar bada, jende pilo bat jarraitzen dut, baina errealki interesatzen zaizkidan pertsonak dira, errealki interesa pizten didaten perfilak dira, edo ze eskaintzen didate pertsona edo Instagram, edo Facebook, edo Twitterreko, perfil horiek. Errebisio bat egin, eta beti bilatu guretzat ona dena, ongi egiten gaituena. Kentzea, batzutan erabilgarri, baina nik gehiago bultzatuko nuke errebisio bat egitera. Ez dago, orduan, denontzat balio duen erantzun perfekturik eta neurria hartzea izango da gakoa, jakinda, sare sozialak diseinatuta dudela gu horra harrapatzeko eta guri aipatzen zenuen, estimulu hori sortzeko eta hori ez dela berez osasungarria den zerbait. Bai, hori da, eta zentzu hortan, baldin badago entzule baten bat edo ikusle baten bat oso harrapatuta sentitzen dena edo ansiedadea handiarekin bizitzen dabilena sare sozialen erabilpena edo sentitzen baldin badu jasotzen dituen feedbackak ez diela onak, bullyinga baldin badago tarteko eta bar, nik gonbidatuko nuke laguntza eskatzera. Ze sare sozialak beste edo zer gauza bezala zerbait berri dira, denbora bat teknologia gure bizitzetan sartuta dabil, baina nik uste oraindik asko dugula ikasteko honen inguruan, eta beti dago aukera laguntza eskatzeko. Bai, eta batez ere kontuan hartuta, ez badagoela beste joera nahiko orokor bat, eta esan dugunez, sare sozialek diseinatuta daudela etengabe estimulu hori sortzeko, adikziora ere eramaten gaituen, ez? Scroll amaigabearen ideia hori ere aipatuko nuke, horretan ere nik uste dut laguntza eskatzeko moduan egon daitekela edo gaitezkela badaino gehiago.
Bai, guztiz, ezakit, nik uste dut den hori gertatzen zaigula hasten gehala, eta bapatean izugarrizko denbora pila bat pasa dugu, konturatu gabe, hor, bideoak bata bestearen atzetik ikusten, ez? Eta adikzioa handi bat ere horregon daiteke, bai. Ba, Irati, hori ere etxeko lanen zakurako, nik uste dut gaurko ataletik ere badara matzagula hausnartzekoak etxera, eta, bueno, ba, sare sozialak apur batean albo batera utzi eta hauetaz hausnartzera jartzen baldin bagara, ba, urrengorako agian lasaiago etorriko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. Hiru Damatxok, EITB podcast eta gaztearentzat ekoitzitako podcasta. Eta zu, zer modu zaude?